Gaurkoan txalakari Beñat Gaztelumendi. Bueno, zer daukadan eskaintzeko ez dakit zerbait konkretuan eskaintzeko daukalana edo beste zerbean ez, begirada bat edo ez dakit askotan bertxotan hasten geranean ematen du ari gara utxetik kantatzen eta ez da hori, beti saiatzen gera gure begirada propiotik edo gure mundu ikuskera propiotik kantatzen eta ez paren eukiko mundu ikuskera propio hori edo, bueno, hola esan da gauza handia ematen du, baina, bueno, behintzat ez paren eukiko gure iritzirik edo gure sensibilidade propio horik ez genuke bertxotan segiko eta, bueno, nik sinisten dut daukadala eta batez ere sinisten dut daukadan horren bilaketan ari naizela eta bilaketa hori da azkenean plazan agertzen dana. Bai, bueno, oso esperientzia polita. Lehendabiziko aldiz bain dela 3 urte, uste jarri nula, idatzen nula letra bat, Eritxe eta Porrotxentzat. Eta, bueno, izan zen Porrotxe etorriztean udarako arratsalde baten. Eta, bueno, nik garan idaztitut arteka artikuluola intimo xamarrak eta bat neukan idatzia, bueno, erabat, ondean makinek eta suntsitutako naturako eremu bati buruz. Eta nahi zuela kanta bat idaztea, horri buruz. Piskat, naturaren inguruan eta bueno, Argabistaren pertsonaiari tokatzen zitzaion kanta zen. Eta, bueno, idazten jarri nintzen eta lehenbiziko kanta hortan bueno, nahiko guztua gaitu nintzen, baina ez erabat beteta. Eta urten berriz, bueno, udan etorri ziren berriro eta, bueno, beste disko bat ate hartzutela eta disko hontan bazegoela pertsonaia bat bueno, tortzen zela Txernobiletik Euskal Herrira eta aldi bera, Fukushimakoa ere gertatu, nahiko gertatu berria da edo behintzat imaginario kolektiboaren barruan jarraitzen du eta pixka bat zan, desastre horien ondoren nola kanpoko desastre horiek barruan ze desastre sortzen dituzten edo nola olatu, handi kanpoko olatu horrek barruan ere olatu batzuk sortzen dituen eta pixka horren inguruko letra bat zen elkartasunari buruz eta bueno, idatzi nuen eta egiasaneko guztua gelditu nintzen, batez ere gero behin grabatuta entzun da kantak asko irabazi zuelako. Poliki bada ere, ari gera ari, hainbeste kulturgile eta kirolari, ehunka lagun aurrean, taso adi-adi, ta gu berriz gainean dantzan ta kantari, holtza bat eskaintzeko elkartasunari, holtza bat eskaintzeko elkartasunari. Ez dakit, uste mirestu baino gehiago dela ze bertsolariren gandik ikasten saiatzen gara. Eta nik uste ikasten saiatzen gara holtzara igotzeko pauso ematen duen edozein bertsolariren gandik. Bakoitza daukalako zerbait berezia eskaintzeko edo bakoitza daukalako bere nortasun puntua eta bere berezitasun puntua, ez? Eta azkenean hori da holtzara igotzea edo behintzat antolatzaileak deitzea ahalbidetzen duena. Eta behin hori esan da, ez daukatola bertsolari bat osotasunean hartuko nukena beste guztien gainetik denen gainetik dauka zerbait hartzeko, gustatzen zait batez ere Maialenen begirada hori, ez dakit, iruditzen zait, bueno, bertxotatik aparte dagoen zerbait dela, bizitzari buruzko ikuspegi personal hori eta koherentzia hori, nik uste ez daukara beste inor bertxotan. Egia esan da ni nahiko musikaldetik nahiko anitzan ez eta nahiko denetik entzuten dut. Egia nagusiki euskal musika entzuten dutela, batez ere bizipen aldetik eta mezu aldetik oso gertuko sentitzen ditudalako. Berritxarrak asko gustatzen zait, Anari ere bai, Bidertzan ere bai. Ez dakit momentu batzutan Gari ere asko itxizan zait, aztetan Sutagar eta entzuta geritun desente. Eta gero, Madrikada talakoak ere bai. Nik hurrengo elkarrizketatuari galdetuko nioke gustora globalizazioaz eta mundu saretu batez asko hitz egiten den garai honetan zer den euskal kulturak munduari eskaintzeko daukana.